Sube por ahí arriba y jalas y bajas. Irati eskolan ez da bilosoko. Ez du merezi, baina eskolan gaizki badabil ere, bere etxean egoera ezberdina ez da. Eskolatik irten da, eta bere etxean zein daude. Bai, nor da? Kaixo, zaintzen ikusten zure kofea konpontzeko bidea bat. Begirada. Zenbat, 6.000 euro! Bai, pentsatzen Bale, ba, pentsatuko dut. Nork izango da orain? Bai, nor da? Irakien Anderea naiz. Kaixo, zer gertatzen da? Iraki oso gaizki portatzen ari da azken egunetan. Bere ikasleek ez beti erabil dizkigute. Zer egin du orain? Bere ikasleak jotzen eta molestatzen ditu, eta ez okazioak egiten. Etortzen denean oso izan entzun dut orain. Ea bera, agur. Agur bai. Ordu bat, baiz eta gero, Irati etxera da. Etxean sartzen da. Ez da telefono. Etxekide guztiak zain daude. Kaixo, izan nago. Etorri, zurekin itxaren nahi dut. Onderen gara izu gaizkiak jotzen eta zintikatzen dituzkoa. Eta ez, duzula kasurik egin. Zer, nik ez dute zer egin, baina zerretik esaten du hori. Kontrakoa, haien dira zintikatzen nautena. Gezurti, ez lan gezur! Nik ez da gezurti bat, nik ez dute zer egin. Zer egin modu dut, Bai, eskatzeko da. eskerrak gure semea guztiz kontrakoa de. Eskerrik asko, Mati. Martxera! Irati, zurekin zure eta lur geratu nahi! Iraki, zertan zure. Beti aitzakiak ipiten, zoa zure dagoela bengoz! Irati dizajo, ez eskolan, ez etxean, zergatik ego guztiak bere gainean, ez daki zer egin. Agian bakarrik egotea da bere irtenbide bakarra. Pasiatzera doa, bai, pentsatzera. Basoan zehar egin bide bat, baina kontu, basoa ez da leku ziur bat. Ai, jene, zer izango da bakina? Marte, zeradua basoa, Saturno, zeradua basoa, zer izango da? Basoa plazatu du. Non dago, zer mundu da hau? Ongi etorri zen aldugu basoa.
ez dakit, makina batean zartu nintzen eta online gertatu da. Makina batean, jende, eguzkatzera baino lehen makina sartu behar zaitu. Bestela, hemen garatuko zara betiko. Egia esan, hemen nire mundua baina nire munduan oso Badaki, zer berrietan ikusten da. Gertatzen zaizun guztia ikusten da. Ideia bat da. Gure mundutik altxor bat eramango du. Altxor horrek lagungarri izango da. Oso lagungarria, altxor bat. Bai, zuek honetako oztoa hartu eta poltsikoango. Zure mundura ez zarenean bere magia nabarituko du. Arine, eguzkatzeratzean dago. Eskerrik asko. Otra vez, querido. Ara doa gure makina horretan sartuta. Etxera bueltatze. Batek daki. Izugarrizko bidaia honetan edozein gauza gerta daiteke. Bai, zorionez bere herrira bueltatu da. Non egon zara, Irati? Oso kezkaturik egon gara. Basapizti batek jan zaituela pentsatu dugu. Gau osoa basotik eman dugu zure bidea. Airearen mamaitea, zer gaizki pasatu dudan. Ni izan Non? Non dago Basori? Euskal mitologiaren pertsonaiak izan ziren dugu. Bueno, hori ez dira solo. Garrantzitsuena da gure artean zaudela. Bai abentura ederra. Ez ahazteko egun horietako bat izan da. Hurrengo egunean Irati eskolara doa. Otra vez. Egiten galtza honek emandako oztoa. Magikoa du. Ez dakit, agia. Bai, pertsona gehiago bagaude hobeto izango da. Uste dut Irati ez dugula ulertzen. Bai, arrazoia duzu. Oraintxe bertan barkamena eskatuko dio. Guazi. Irati, uste dugu zurekin entzugela aurreko. Barkamena eskatu nahi. Barkatu. Ah, zer zen nago. Hemendik aurrera ze ondo moldatuko zara. Beitu, eskolako ume guztien arazoa konponduko balira. Ni daukazuzu. Zurekin jolastu nahi? Begiratu atzean
Zimugak zutan